Arratsaldean denoi. Eskerrik asko hurbiltzeagatik mahai inguru honetara. Badirudi interesa behintzat piztu duela, denbora daramagu hartzapetik eta baita ere gaur etortzerik izan ez duen Mater Ontzi Museo Ekoaktibotik ere babestu dute ekimen hau eta baita ere Blue Pointeko taldekoak. Eta hilabete batzuk daramatzagu hau buelta batzuk ematen nola prestatu eta bar. Eta orduan poza mateu, interes hori ere partekatua izatea. Ikusten da horratzian batzuk tente zaudetela, hemen aurrian eta hemen ere eskubialdea behintzat badaude silak libre. Hortaz, betetzen bali maitugu oraindik eta hobeto, argazkiak osatu dagoak ateako hieta. Esan dakoa, mila esker danoi, benetan, etortzeagatik, eta gure asmoa izan dalako azkeneko hilabete hauetan hausnarketa bat irekitzia. Hausnarketa bat irekitzia, eta eztabaida bat gure ikuspegi kritikoak garatzea beti interesgarria eta ona dalako, hori pentsatzen dugulako, eta hartzapen bada orain dela urtebete baino gehiago elkarrizketa bat eta reportaje bat ere gai honei lotuta atera zala, eta ikusten gendun leku desberdinetatik interesa eta proposamena eta gogoa ere piztu zalako mahai inguru bat antolatzea. Mahai inguru hau antolatzerako orduan, esan bezala, gure asmoa eta helburua da hausnarketa hori sustatzea baita ere Getariko herrian, eta horren inguruan dauzkagun kezkak, galderak, zalantzak, eta hemen herriko plazan ere hitz egiteko aukera aukitzia. Argi da klima krisia edo klima aldaketa lurralde desberdinetan jotzen ari dela modu nabarmenean, eta itsasoa ere bada horren parte, eta horregatik ere gertu martxan jartzen ari den aztegia, zimarroiaren aztegia horren parte ere izan daitekelakoan, edo horren inguruan eduki ditugun galderak behintzat, eta ezagutza, informazioa, jakintza nahi dugu ona ekarri. Mahai ingurua antolatzerakoan zentzu hortan, jo ditugu ate desberdinak, ikuspegi desberdinak, batzutan prestutasun osoa jaso dugu, beste batzutan ez dugu erantzunik jaso, beste batzutan ezezkoak ere jaso ditugu, baina saiatu gara ikuspegi desberdinak mahai inguru honetara ekartzen, eta ahalik eta ikuspegi anitzena osatzen. Akaso ez da mahai inguru orekatuena osatu ahal izan duguna bukaeran, baina ikusiko da, eztabaidak zer ematen duen, eta hor aterako ditugu ondorioak. Kartelean agertzen zen bezala, Izaskun Suberbiolare etortzekoa zen, Mater Ontzi Museo Ekoaktiboaren arduraduna, izan ere beraiek babesten zuten ekimen hau, baina arazo pertsonal bat eduki du gaur arratsaldean, eta pena handiz, eta bere pena hori ere trasladatzen dizuzen, benetan zuen gogo berezia etortzeko, baina azken momentuan ezin izan du etorri. Hortaz, gaur gure mahai inguruan izango ditugunak, han ere ezkerretik hasita, ezagutuko duzue, Leandro Azkue, Eusko Jaurlaritzako Arrantzako Kultura zuzendaria, ondoren segidan Lorea Flores dago, Euskal Herriko Greenpeaceko koordinatzailea, Leo Belaustegi ere, Arrantzale Ohia eta Ondarroa 12.000 elkarteko kidea, eta hemen nire eskubira, nire ezkerrera Tomas Otamendi, Kirora Arrantzale eta Malkorbe amarratzaileen elkarteko batzorde burua. Beraiei, ariketa bat edo galdera pare bat proposatu diegu. Lehenengo galdera baten, arrantza jardueraren inguruan oro har duten iritzia eskatu diegu, nolabait kide desberdinak beraien ikuspegitik arrantza jarduera non kokatzen duten. Eta gero, bigarren galdera bat zehatzaia egingo diegu, zimarroiaren aztegiaren inguruan ikusten dituzten argi ilunak, edo zein da bestelako alternatiba, egin beharreko bideak,
bueno, zehazki ez, gaurko izenburuari lotzen dion erantzunari heltzea. Ondoren egongo da aukera, galderei tartea emateko. Hortaz, entzuten dezuenakin sortzen baldin bazaizkizue galderak, zalantzak edo, egongo da tartea horretarako. Eta bukaeran ere, itxiko dugu, bakoitzari ere berriro hitza emango diogu bukatzeko. Gure asmoa da 8 kaldea puntual hasi gara, 8 kaldea amaitzea, eta espero dugu solasaldi emankorra izatea. Ni nire burua ez dut aurkeztu, ni Mirene naiz, bozera maila, hemen moderatzailea barkatu hobeto esateko, eta hemen Hetaiako herriko herritarra. Lehenengo galderakin hasiko ginake, eta esan bezala, bereiekin adostu bezala, handik ezkerretik hasita, eta 5 minutuko tartean, saiatuko gara bakoitzak erantzuten, esandako lehenengo galdera honi erantzutea. Arrantza jardueraren inguruan oro har, nondik hitz egiten dezuen, zentzu hortan, zeko kapena duzuen arrantza jarduerare lotuta, eta nolabait mai inguruko kideon artean argazki orokor bat egiteko zuen arrantza jardueraren ikuspegiarekin. Atzalde on danoi. Gu Jaurlaritzatik behintzat ikusten deuna arrantzaren jardueran inguruan, zorionez, Euskal Herri mailan arrantza flota oso ezberdina eta oso bariatua dakau. Ia ozeano guztitan egiten duen arrantza egiten duen flota dugu, bai Indikoan, bai Pazifikoan eta batez ere Atlantikoan. Hori ikusirik, zehazteko eta flota bakoitzak dazkan retoak, desafioak eta arazoak baita ere aipatzeko, berko genuke ordu bete ez, seguramente atzalde guztia ez. Baina orokorren uste esan behar deula nolabait gure arrantzalek, bai xurakok eta alturako arrantzalek arrantzaltzen duten espeziak orokorrean egoera oso honean daudela. Estokak nolabait zateko arrantza ezberdinen estokak nahiko osasuntzu daude. Izan ziren orain dela 20 urte estok batzuk antxuaren geldialdi hura akordatzen bali magera. Izan ziren orain dela 20 urte estok batzuk, arrantza mota batzuk bere egoera zala hainona, baina gaur egun zorionez eta batez ere nolabait bai erakunde aldetik hartutako neurriak, baina batez ere arrantzale behaiek nolabait bere autogestioan hartutako neurriak nolabait ekarri digute gaur egun bizi dugun egoerara, ezta. Gaur egun antxua errekuperatuta do, zorionez antxua asko dazkau, Bizkaiko golko hontan, egalusia zezanik ez, egamotzare ondo dago, atungorriare ondo dago, lehatzare da, pixanaka rekuperatzen. Orduan gure espezie printzipalenak, gure arrantzalek arrantzatzen dituzten espezie printzipalenak, nik azpimarratuko nuke nolabait puntu importantena hori izango zala, egoera honean dago dela. Hori esanak, gure aurrian gaur egun daukaun reto handiena da nolabait gazteengan, nolabait pistea arrantzatzeko grina hori, arrantza aiteko, arrantza lehi izateko gogo hori. Naiz eta eskolak beteta eduki, 3 eskolak, bai Pasaikoa, bai Ondarrukoa eta bai Bermeokoa arrantza eskolak beteta eduki, azken finen aigera ikusten gure gazteak ez di joaztila, ez dutela aukeratzen itsasoa bai, baina arrantza ez, bere etorkizunego, bere bizimodua, bere lanbide bezala antolatzeko, ezta. Hoxe da pixkate dugun erronka, eta erronka horren aurrian, saiatzen ari gera
neurri ezberdinak hartzen, pixkat jende gaztea animatzeko arrantza, batez ere bajurako arrantza probatzea, ikustea, eta zergatik ez, bere etorkizunean, bere bizimodu eta lanbide izatea, ez. Nik pixkat hori esango nuke nire aurreneko interpresioa. Atxaldeon, mila esker tortzagatik eta gonbidapenarengatik. Ni Nafarroatik heldu naiz, beraz nahiko lehortarra naiz, saiatuko naiz pixko Greenpeace, ordezkatzen duten Greenpeace erakunde internazionalaren ikuspegi pixkat orokorrago bat, ez? Igual ez hain zentratua Getarian edo proiektu honetan zehazki, ez? Gure lana, ez, maila orokorrago batean kokatzen baita, baina, guk nola edo, ez, Greenpeaceetik nola ikusten dugu arrantza, ikusten duguna lehen sektoreko bertze esparrua unitzetan bezala, industrializaziorako joera bat ematen ari dela, ez? Eta zer ekartzen du industrializazio honek? Lehenik eta behin, eta etekin ekonomikoa lehenesten duen eredu batera joaten ari dela, epe motzeko begirada batekin, honek eragiten du ez ematea horrelako garrantzia ez, kalitatezko produktu bateri, elikadura osasuntsu bateri, edo ingurumen osasuntsu bat edukitzeari. Honen ondorioz ere erran dezakegu, hori ez, nekazaritzan edo abeltzaintzan gertatzen den bezala, ekoizle edo kasu honetan arrantzale eta konsumitzaileen arteko harremana aldentzen ari dela. Konsumitzaileek beraiek ere ez dute haunitzetan produktua ezagutzen, ez dakite nondik heldu den, ez dakite ze kalitatea duen, edo ez dakite ze ondorio dituen produktu hori konsumitzeak ingurumenean dituen eraginak. Industrializazio honek ere ez, Leandrok aipatu du pixko, gure ustez industrializazio horren ondorio ere bada sektorean nola dagoen, ez? Industrializazio horrek ekartzen du lanaren prekarizazioa, baldintza batzuk ez direnak erakargarriak eta horrek ekartzen du errelebo falta handia, ez? Eta ja pixkot ez, gure lana denean sartuta, industrializazio honek ere inpaktu larriak sortzen ditu. Egia da antxoa eta olako arrain espezie batzuk berreskuratu direla, baina mundu mailan begiratzen badugu, arrantza baliabideen 30% bino gehiago gainustiatua dago eta egoera hitz kritikoan daude. Gero begiratuta pixkotez nor den, ez? Horren errudun, adibidez Europa mailan Espainiar estatuko arrantza-ontziak klabe dira. 2022 urtean Europan arrantzatu zen bortzetik bat, Espainiar estatuko arrantza-ontziek arrantzatu zuten, eta egia da hor, Espainiar estatuan agian Galiziak duela indarra handiena, 49% errepresentatzen badu, Euskal Autonomia Erkidegoko arrantza-ontziek 2,3% osatzen dute, baina herri txikia izan eta ere, arrantzakoa dauka bere indarra, eta segun eta gure arrantza nola joaten den, horrek ekarriko digu nolako etorkizuna izanen dugun gure itsaso eta arrain espezieetan. Jarraituz pixkotez, hori arrantza industrialen arazoak zein diren. Biodibertsitate galera batez ere sortua, baikatx edo normalean arrantza industrialean erabiltzen dituzten teknikak ez dira batere selektiboak. Orduan arrantzatu nahi den espezie horretaz aparte bertze arrain eta espezie honitz arrantzatzen dira, hauen populazioak ahulduz, ez? Habitatak ere suntsitzen dira, gehienek ezagutzen dugu, arrastre ontzi horiek sortzen dituzten eraginak itsasondoetan, bidean harrapatzen duten guztia aurrean eramanez, ez? Eta horrek ondorioz, CO2 isurketa larriak sortzen ditu, bai habitat horien suntsiketarengatik, baita itsasondoa arrotuta, ez? Hor azpian akumulatu diren karbono guzti hori altxatu egiten baita. Eta ondorio hauek guztiak ikusitera, gero begiratu behar dugu ere, ez? Baditugu
ingurumen inpakto guzti hauek, baina gero errealitatea da, ez, gure konsumoaren 70%, ez, konsumitzen dugun arrainaren 70% importatua dela, ez dela hemen arrantzatua. 10% bakarrik dator artisau arrantzatik edo jasangarrien den arrantza esparrutik, eta 80% da industria arrantzatik jatorria duen hori, produktuak. Bai, pixkat, albaldin badezue, eskatzen diate atzian zaudetenak aurrea etortzeko, edo erzetan zaudetenak hobeto entzuteko, eta, bueno, haber animatzen zeaten, Bai. Airiki botoia, arkatu. Gora, hori da. Bai, kaixo, arratzalde. Nik igual pixkat edadeko jende ikusten dut, eta gure arrantzaren bilakaera pixkat ikustia komeni zaigula uste dut. Urbildu duzu pixkat. Gure bizitza, gure arrantza, arrantza honek eukidoan gure herrixean, bai ekonomikoki eta bai kulturalki eukidoan importantziekin, iruditzezat pixkat burua astintzea komeni zaigula. Orduan, hasiko naiz, ze bilakaera eukidoan gure arrantzak Euskal Herrian, eta dano dakizue, edo gixena bentsat, hemen gauden denok, 50. urtera arte gure kostan, gure portuetan, arrantza artesanala etxen genduen. Tresna artesanalakin, eta hori bere biziko euki izan dugu. 50. urtean ja, hasi zen gure sektorea industrializatzen. Industrializazioak ekarri zuen arte berrixiak, tresna berrixiak, makineixia berrixiak, eta hor, 50. hamarkadatik eta 70. hamarkada arte, izugarrizko arrantzak egin dugu, izugarrizko aberastasuna sortu da gure portuan, baina, etorri bihartzan, eta ikusten genduen egoera hura ezintzekela jarraitzu, eta orduan ja hasi ziren arazoak. 70. hamarkadan, amaieran, akordatuko beha danok, nola 200.000ko arazoa etorri zen. Europako herrialdeak, estatuak, urak nahi zeuden kontrolau, eta 200.000 jarri zuten. 80. hamarkadan Europan sartu ginduen, Espainiak, eta horre ere izugarrizko arazoak sortu ziren. Itxasuntziak desegin, arrantza lekuak debekau, eta gure betiko kaladeroetan arrainik harrapatu ezina ibili ginen 80ko hamarkadan. 80. hamarkadan, akordatuko gara denok, bolantan arazoa, bolantarik ez izugarrizko borroka ere eman genduen gure itxasuan, gure portuetan. Ez genduen onartzen gure atuna eta gure zimarroia alasian edo kasan ezintzegenik beste tresnakin harrapatu. Ez genduen onartzen beste tresnaik erabili altzanik arrain horri harrapatzeko. 2000. urtean, ala eta ere aurrea egin genduen edo aurrea nahi izan genduen egin, eta 2000. urtean flota berriztu genduen. Txapasko barku egin genduen, baina benetan zeitxua sortu ziren arazoak. Arazoa zeintzuk esan zian, prestixen arazoa etorri zen, 2000. urtean. Antxobien debekua etorri zen 2000. urtean. Eta horrek ere izugarrizko lepuan astika demantzikun egoera horrek. Baita ere, zimarroien kuotak ipini ziren, oain arte zimarroi harrapaketak aldan edo nahi genuen modura harrapatzen ibili ginen, baina 2000. urte hamarkada horretan ikusirik harrapaketak izugarriak etxen zirela eta gure espezie hau
hiltzorian zegoela, orduan kuota jarri zian, eta kuota jarri zian, antxusien, hamarkada horretan, arrantza tresna alazeruak erabiltze zeuena. Kontuen eukigabe, arrantza artesanala etxe zeuen barkuak edo motorrakin kontuen hartu gabe. Jakinda, flota hori, artez menora izatezako erderaz, flota horrek hainbeste zimarroi harrapatu izan doala, eta horrekin kontuik eukigabe, banandu zeuen kofradiak, ondo esan da, zimarroi kuotori. Arrezkeo, izugarrizko arazua sortzen nahi dira, naiz da Leandrok esan gure kaladeruak oso ondo daudela, ez da kauna da nik ikusten duten ez bentzat, arrain hori zeinek harrapatu. Ikusten dut, arrantzak izugarrizko berakara damarela, eta hau dena ez badau bideratzen, baina ez bajuran bakarrik. Gure arrantza, 50. hamarkadan hasieratik izan detena, hainbeste bakailau itxasontzi gendukan pasaen, hainbeste arrastero pasaian ere, hainbeste arrastero ondarruan ere, eta horredanak pikota joan dira, ondarruan gehatzen dira, 8 arrastero, eta hori oso penagarria da, eta ikusten, aigea, ni bentzat hola ikusten dut, nola bajurako arrantzak ere, bide berdina jarraitu aldoala, ikusirik azkenengo maniobrak, zimarroien salmentak eta horredanak etxen ari diela. Orduan, iruditzat, amendikan, batzarrontatikan, burua argi, erten behar deula esanaz, gure etorkizuna zein izan behar da arrantzan. Gure etorkizuna ekonomiko eta kulturala behia jotala da behar deu, ze hori ikusten aigea ondarroako arrasteroakin, flota desagertu gendeu. Bajurako flota ere desagertzen nahi da. Bizkaian 2 barku alazero bakarri daude. Bermeon 160 alazero zeuden bere denboran, eta bat ere ez da gehatzen Bermeon. Orduan, egoera hori ikusitzea, iruditzezat, benetan, egoera larria daukaula, eta egoera larritasun honi irtenbideak eman behar dizula. Baina ez irtenbide, nire ustetan entzat, planteatu dian aztegiak eta olako kontuekin. Zer, aztegiak, badakigu zeinen mesedetako izango dira. Eskerrik asko, Leo. Kaixo, arratsalde on bat, honera etorri zazten guztiei. Nik asunto hau landu dut nera soziologikoki eta Getaian kokatu dut. Jak Getaian da norko ze hori, Getaian kokatu dut. Gure arrantza, gu defenditu duguna beti esan da, arrantza artisau, arduradun eta selektiboa. Beti horren hande indegu. 70. hamarkadan akordatzen nahi nola koreanoek etorri zian Euskal Herrira, balestea, palangre superfiziekin arrai harrapatzea, kordakin, eta barko gardentzin itxasoa eta dena puskatu ziren. 15 urte geroago, Atlantikoan bilatu gino zen. Koreano behar, baina orduan bolantakin. Hori zan, baino, 80. hamarkadan, hasieran. Gero, haien atzetikan frantzesak etorri zian, da frantzesaken gude egin. Betire egin deun guda guk esan da, gure arrantze sistemen alde, gure etorkizun bateago sistemak nahian ez, guk mantendu nahian ez, arrantza biziforma bat bezala hartzen ginen, guk ez ginen hartzen arrantza lehenbailen etekin agatea eta hemendik igez. Bilatu ginean, asunto larriak egon zian, Frantzian bolantero batzuek pelagiko bat asaltatu ginen, eta 10 patro Gipuzkoa Federazioko 10 patroa inputatu izan ziren. Eta, bat hori jotarra zan, bezia Donostiarra, bezia Pasaetarra, 2 ondarru bitar eta 5 getaiar. Ez da rarua 5 getaiar esatia, porque getaiarrak beti horre bili dira. Muturrian beti. Eta, azkenian, tribunalak, epaia geon zian, eta batzuen prozesatu zituen, sin pena de kartel, baina horre duntzan, ez? Eta gu beti orduan frantzesakin juntatzen ginean, akortzen da bordelen bilera bat, Isla de Jeuko jendiekin da. Gu beti esate ginen zen jendeari, beti esate ginen gu zuek,
Zuek etxazte, arma horiak danak lehorrekoa zian, beste ikuspuntu bazak leheno esan duena, etekina helemairen atea, eta gero albazan, diro kobratu eta flota desmantelatu, da erabat hori intzuen, Gu behai hori izaten ginen, Zuek etxazte ikusten arrantza, ikuspuntu batetik guk ikusten deuna, ez dakazue ez semik, ez familiarek, ez izer barkotan, eta zuek gaudana izorrautare igual zaizue, Ze gertatu zen, 2000 urtean, Leo Gondo esan duen bezala, gu zei ginen gure arrantzakin, arrantza artizaua oandik gane, nik konsideratzen dut arrantza gukiten deuna artizaua, porque nahitare prozeso batzuek automatizauta egon, claro, porque lehorreare ekarri behar da, arrai bat, kalidade estandaretik gora, freskuran, eta arrai honek ekarri behar da, eta ezin deuleno bezala ebili arraiak montoien gainean, Eta orduan, nahitare barkuak ondo preparauta egon, atunak, oandik banan-banan harrapatzen dira. Eta hori, arrantza, niretzako artizaua eta selektibua da, beti indeun borrokan. Baina, ze gertatu da. 2000 urtetik jungea orain arte, 2024 garen urtea, eta hemen gabe, aro berri baten atarian esaten dana, Azkenian, itxeko transmisio hori galdu da, barko askotan ikusi daiteke, makinistak dabela puentian, beste barkotan ikusi daiteke, salmentak egon diala barkoen artian, lehorreko jendiak, lehorreko armadoriak erosi ditunak, eta beste barko batzuek, saltzen nahi dira, beste tokita, Eta guk, momentu hartan, ginakaun filosofia hura oandik goguan dagat, Esteban Olaizolak nola esatezun, Guk itxasola godu semiei guri aitonak lagaziuna, Baina hemen oin zeharazo do, semia falta dela, semik ez do. Zela behar du, semik espado nahi itxaso dugu, zein behar du, obligatu gutia, Eta gabe, inpaz hortan gabe, ez dakiula zein, Arrantza igual etorri beharko du sare zarrapatzea hemengo arrantza mantentzeko. Jendia igual erahorta jongo da itxasoa, igual aro baten bukaeran gabe, beste tokitan bukatu zan bezala, igual hori izango da hemengo zea, porque hemen esatia eskolak betiak dabela, no, eskola dengo dira betiak, baina azkenengo promozio, azkenengo 10 urtietako zenbat, jende hartzen duen da zenbat mantentzen dira noan itxasuan, Badak eudanak, horaz de Madrid, tituluak kanjeatu eta bilatze dituzu, Ibizan igual, Baina, arrantzan, aro berri batian gabe, eta nik usten dut, hola hartu behar deula asunto hau. Beste dana filosofia da, aiatu behar toki batea, badakiu nundi gatozen, badakiu bestiak zein duen, eta inpaz hortan gabe. Jendik espado itxaso guteko, nahitare itxasuan arraia asko ni beti izan dut, azkenian hemen itxasuan arraia sobratuko da, porque zorionez lan agondu india, arraia sobratuko da, baina faltako dana da arrantzalia itxaso guteko arraien bila. Hori da nire irudipen, nire pentsamentu, nire esaera sumea, asunto honen arrantzan hori ikusten duten gaur du. Eskerrik asko, Lauroi, zen eman diguzu bakoitzaren arrantzaren ikuspegi hau, eta osatzeko, batzuk jakitunagoak izango zeate hortan, beste batzuk gutxillo, Neu behintzat ez nahi zain jakituna ere, lehorrekua, eta, eskertzen da, pixka bat, kontatu dituzuen danak, eta historia hori ere bilakaera hori ere maigainera ekartzea. Begirada orokor horrei segida emateko galdera zehatzari helduko jau, eta oain gontan hitzartzea izango da aldrebes, Tomas hasiko da eta errenkan jarraituko dugu aruntza, eta galdera zehatza, hoixe da komentatu izan deuna, Zimarroiaren aztegiaren inguruan dituzuen, argilunak zeintzuk dian ikusten dituzuenak, edo ze alternatibak egin beharreko bidea bestelan nondik ikuste zuen, bizkatu haina agertu dira, kezka batzuk eta begirada desberdinak, orain hemen bertan ja martxan badugune aztegiak, nola marrazten duen, bide hori. 10 minutu badituzu, honekin pixkat gehiago luzatzea aldea. Ni amarratzaile asoziazio bateko presidentia, nahi zen nahi desan, horrek guri lagatzen diula navigazioko oztopo asko. Eta administrazioa guri ez diula izan, nundaben ez daben lehenguan gure barko batek arazo bat eukizun gabez, boia batzue jositun, señalizatu gabeko boiak, eta ni deitu nuen pasaeko
kapitania maritimara. Itzein nun, responsable seguridadeko arduradunekin. Eta esplikatuko neon, asuntua nola zan, ez? Eta beak nahi esan zian, bai, señalizauta dola, que tiene marcas cardinales, da nik esan, bai, hori dana, ikizateken dana hori dana nahi ondo zio. Baina, bueno, inei ateako aldek, derroteruan, ze abiso ateak dituzuen, karta navigazioak nola eguneratu dian, eta zein dian marka kardinalak, poligono horrenak, norte, sur, este, oeste, eta nola daben señalizatuta. Porque, claro, ez da nada posible, gure herritikan iparrea 3.000 holako gauz bat kokatu, eta oandikan guri inorrek ez digu esan zer da honor, ze ez da hon, eta nola libratu behar deun, da ze resguardo eman behar deun horko argi horiei, ez? Eta esan zia, arrazoi dezu, dakau hemen fitxero bat altzazana Juli Joan al Instituto Oceanográfico de la Armada, hoy día hemen kartak derroterua, karta de navegazion eta navegantia abisuak ateratzen dionak, baina geuk ere, pasaiko kapitana, geuk ere ez dakigu hor zer daun eta nola kokauta daun. Bueno, barko bate josun zea eta arrelatu zuen da, listo, ez? Baina, bueno, hori anekdota bezala, bestia. Nei arrantza, gu beti indeun arrantza artesanalakin datozen kupo batzuek eta eskubide historiko batzuek sare zarrapatzeko eta kaiola batian sartzeko, nei etzait ondo iruditzen. Porque hori temadeu, jalagadeu arrantza jasantasuna, arrantza selektiboa eta arrantza gu beti karakterizatu behana hemen guk indeun arrantza klasia, ez? Hori garbidakat. Nik ez buruan sartzen nola leiken kuota transferitu sariekin harrapatzeko. Gero, aztegi bezala, desoreka ondila dago, ni balfegon datu dazkat, eta jartzen du, bataz beste, arrai bakoitzeko, 700 kilo beste arraiena, eman biertzakola hori gizentzeko. Eguneko 3-4 kilo, horrek itxasoa desoreka ondila dakar. Zertako? Geota arrai gehiago egialako harrapatzen, industrialki baten batek geota arrai gehiago harrapatu biharko du. Ozeanon batian, hemen ez, porque hemengo arraia garesti esango da horrega botatzeko. Harrapatu biharko da askar eta gainez merke. Orduan, ja gu bat indagabe, arrantza beti kritikatu deun pelagikoak eta beti kritikatu deun zerkero norueguak eta horiekin ja batingea zertako eta elikagaia ekartzeko gure aztegi horretara. Bigarrena, duda dazkat. Nik edaia zenbat eta aurrego handikan duda gehiago dazkat. Salmentak nuningo dira. Ofraian, konpra horiek erosiko garai hori, zelan postu sortuko dian, zeinek ateako ditun etekinak, ez digute izan, nik ez dakit izan. Gero, merkauan produktua, ni behin bat egiten nion, atuna ja dauneran ja ez dala jendien elikadaia, dala artikulo de lujo. Claro, horregatik balko duen beste eta horregatik daude danak, atun horren atzetik, ez? Eta ekonomikokik ere duda ondila dazkat, ez? Esategue 2 milio euro kostatu dela. Bihar denboale batek eramaten batxu dana zenek galdu ditu 2 milio euro biek. Eta benefizioak ematen baitu zenek eraman gutxu horren etekinak, ez? Ez dakit, nik ez dazkat gauzak garbi erabat, porque inorrek ez digu iz esplikatu horren inguruan, nola jongo dan gauza o nola zehatzen da. Ni bentsat, ez nago adoz, Euskaldunak eta sobre todo getaiarrak, gure jarduera itxasuan, ekonomikoa, gure jarduera arrantzan, hor mugatzia eta hola bukatzia, ez? Igual alesan biharko du, igual pizkat itxilla gabe, burua igual itxilla dakau, Mediterraneoan bezala, itxasua parzelatu, itxasua jabego baten gainlaga, eta abante. Jarti izala guain esaten duen bezala, berrogeta marrale harrapatuko dituztela proiektu bateako zientifiko, baina, klaro, niko guandakat baita ere, zientifikoki, bai Noruegan da bai Japonen, zenbat baleak atze dituzten urtian, zientifikoki azten da, baina gero aurrea eta aurrea, hori izan behar etorkizuna, ni bentsat kontra nago. Eixo. Beste kuota guztiak neurri baten nahiko ondo bananduta daoz. Bananduta esateakoan, sektoreka banandu dianez, artes menores, arrantza artesanala eguneko arrantza bizi guztien eindeuen horrek,
normal harrapatzen dugu arraina, baina antxuxene zimarroirik harrapatzeko aukerak ez da. Kuotak banandu zeuenean, alazeruak, itxasontzionek, bakurakuak, jabetu zian kuota guztiekin, kontuen eukigabe, beste azpi sektore bat dauela, artes menores lehen esan eta horrek ere, arraina asko harrapatu duela bere denbora, nik ere bai harrapatu dut arrain hori, eta gaur ez dakala aukeraik arrain hori harrapatzeko. Baina ez aukeraik, baizik, kasan, arrantzadi juena udan kasan, badakizue, geixeno badakizue zerren kasan, 8 egun, 10 egun edo 15 egun etxemalein badetxu itxasuan, itxasontzi horrek, zimarroi bat bakarrik ekarri aldu portura. Zimarroi bat ekarri aldu portura, Mariako esaten dara, baina Maria geinaldia egun baten, 5 egun edo 20 egun ere bai kaseruak etxen duena. Eta horrek, kuotatik zimarroi bat ekarri aldu. Oain, nik aldera nola da posible, beste azpi sektore honek, alazeruak, kuota euki, harrapatu nahez, eta saltzen ari dira, edo gain arte bentsat saldu egin dugu, beste azpi sektore horrek, harrapatu aldoan arrain horri, inolako irtenbideik eman gabe. Hori niretzat onartu zinean. Ezilikina berriz izango dut, ezilikina onartu. Alazeruak hainbeste kuota, 1.000.000 eta 200.000 kilo arrain dute kuota, Gipuzkoa eta Bizkaiko itxasontzi horrek, eta ez dute arrantzatzen, lehen arrantzatzen duten, oain ez dakizeatxik ez duten arrantzatzen. Egal usie dagoelako, agian bai, baina kuota hau, beste azpi sektore batek ere harrapatu izan du, eta azpi sektore horrek ere, arrain honen jabe izan behar da. Zer, esan behar da, Mediterraneoan, 450 itxasontzi dagoz artes menoreskoak zimarroi harrapatzen. Kuota, euren artien ere banandu zeura. Kanariesen, beste 200 itxasontzi pasa dagoz artes menoreskoak itxasontzi honek harrapatzen duen arraina, harrapatzen. Hemen, bizi guztian arrain hori harrapatu izan den gamuekin, ez daukagu aukerek arrain hori harrapatzen. Iruditzat, izugarrizko astakeria intzoanak arrain hori banandu zoanean, eta iruditzat horri aldakete eman bihartzei. Beste tema bat ere iruditzat oso interesantea dena. Azken urtetan, gero eta egoera kaskarro ikusten nahi naiz nik gure portuetan. Gero eta arrantzale getxio, Leandrok esan dugu arraina aukean dagoela, baina zenek harrapatuko ez dakikula. Eskolan dozenak agien harrapatuko dagoela, baina oraingoz ez da inor ausartzen itxasora joten arrain hori harrapatzea. Orduan, arrain hori ezin bada harrapatu edo ez bada harrapatu, astegi bateri eman behar dizio aukera arrain hori harrapatu eta astegian sartzeko beak etekinak ateatzeko arrain horrekin. Agian, gu esalgea kapaz, nik ez dut onartzen, baina gu esalgea kapaz palfegokin hartu manikin gabe, itxas palfego sortu biharrenean, kofradiak eta federazioen artean arrain hori martxan ipini, edo astegia bihar baldin bada, astegi ipini. Ez gehiago kapaz, lan hori aurrera emateko. Gure izatiak ez du uste, hori guk eginkenik, palfego izeatxik eman behar dizugu, goto oso. Gainetik esperientzia bat daukagu. Oen dela 2 urte, Ondarrua eta Leketxo artean, astegi bat sortu zen, astegi bat engendun, hobetu izan da, kofradiak, federazioa eta geure artean, muskiluak azteko. Muskiluak eta ostrak eta hori dana. Baina guk engendun, gure ideia izan zen, eta guk nahi izan dugu aurre ere eman. Momentu honetan, ez doa ondo, arazo batzu dauzka, baina gu izan geha kapaz, proiektu hori aurre ere emateko. Berriz izan da. Ez geha gu kapaz, balfegokin bat gabe, proiektu hori aurre ere emateko. Oain arte mundu gabilinak izan gara, arrantzamentzak itxienez, jaten eta jaten erakusten izan gara. Eta oain balfego eman behar dizio. Itxas, balfego sortu da, hemen arrain horri,
ingurak eta sariekin harrapatu, oain arte harrapatu ez da modura. Eta beak negozioa hainbeste arrain erabiliko dugu, are gizentzeko, eta beha nahi doan lekuan arrain horri etekinak ateatzeko. Zeinen idei esan dago. Norbaitek esango ditz, zela sortu dan proiektu horrean. Bale, ni proiektua honeta zehazki solasten hasteko kokatu nahiko nuke egoera hau sortzen dela justuan klima larrialdi eta biodibertsitate galdera egoera betean gaudenean. Bakigu klima larrialdiari aurre egiteko egin beharrekoak dela CO2 edo negotegi efektoko gas isuriak murriztea, ezkarari hori garaiz egiten ari, eta horren ondorioz aldaketa klimatikoaren ondorioak bertan ditugu. Orduan, egin behar dugun bertze gauza da adaptatu inpaktu horiek txikiagoak izateko. Eta horretarako gero eta gehiago zientziak nahi diguna erraten da behar ditugula ekosistema osasuntsuak eta biodibertsitate orekatu bat behar dugula. Hori kontestutzat hartuta, akuikultura, eta bereziki hegalaburra bezalako espezie eragileen akuikultura gaur egungo egoeran ez du zentzurik edo ez du nondik hartu sortzen dituen ingurumen inpaktuengatik. Hegalaburra espezie eragilea da eta bereziki proiektu hauek dira jasanezinak. Niretzat, lehen errandut ez, lehorrekoa naizela eta pixkat irudikatzeko edo ez, irudia egiteko niretzat hau deitu daiteke itxasoko makroetxalde edo makrogranja bat dela ez. Azken urteetan, pixko ekologismoak azken urteetan hartu du ez, behi edo txerrien makroaztegi horiek, niretzat hau eredu horren jarraipen bat izanen ditzateke, lurrean beharrean itxasoan. Tomasek aipatu duen bezala, olako azpiegitura baten edo esplotazio baten behen ondorioa gainuzkitiak eta da. Olako hegalagur batek kilo bat hartzeko ez, kilo bat gizentzeko bertze 20 kilogramo arrain behar dira. Hau da, inguruan guretzat elikagai izan zitezken arrainak arrantzatu behar dira hegalagur hauek gizentzeko eta orduan zuzenean ez, konpetizioan sartzen da giza elikadurarekin eta gainuzkitiak eta sortzen du espezie horietan. Gero, badago kutsadura kimiko bat, ez? Hartu behar da kontutan, kaiola horietan, arrain hauek, sekulako densidade handietan pilatuta daudela eta beraz, erraxar da gaixotasun bat, ez, bakteria bat, virus bat sartzen bada, arrain batetik bertzera kutsatzea eta ondorio txarrak izatea etekin ekonomikorako, ez, horretarako behar dira hainbat osagai kimiko bota, virus eta bakteria eta bertzerako egoera hauei aurre egiteko horrek ureko baldintza biokimikoak aldatuz. Honek ere badauka eragin bat giza osasunean, ez? Gero eta antibiotiko gehiago erabiltzen dira horrelako azpiegituratan eta dagoeneko mundu mailako osasun erakundea ikusten ari da arrisku handi bat dela gizakietan sortzen ari diren antibiotikoekiko erresistentzia ingurumenean gero eta ugariago direlako horrelako esplotazioegatik. Baita ere, eutrofizazio egoera bat sortu daiteke nutrienteen bilaketa azkenean. Janaria ematen zaie kopuru handietan, hor dauden arraiei, baina soberakina daude, horiek ondora ibatzen dira, eta baita arrain guzti horien gorotzak hor gelditzen da, nire itxaso ondoan bertako egoera berriz ere aldatuz. Honek, eragin zuzena dauka biodibertsitatean. Txilen egin dituzte hainbat ikerketa holako azpiegituren inguruan eta ikusi dute akuikultura azpiegitura hauen inguruan bataz beste 50%ko jaitsiera bat ematen dela inguruko biodibertsitatean. Eta ez hori bakarrik, inguruko harrapakarien portaerak ere aldatu ditzake azkenean toki horretan bazka pila bat pilatzen denean, harrapatuta ez dauden arrain horiek ere, edo hegaztiak ez, joera badaukate, horrat hurbiltzeko badakitelako
janaria izanen dutela, esfortzuri gabe lortzeko, ez, eta horrek sortzen du, ez, espezie basatietan edo olako aldaketa. Honek ekartzen du kostaldeko ekosistemen suntxiketa, desoreka bat, eta, erran daiteke ez, itxasoak ozeanoak badirela ekosistema hitz garrantzitsua, lehen erran duten CO2 metaketa hori aseguratzeko, aldaketa klimatikoaren borrokan laguntzeko. Eta gero ere bai, Tomasek aipatu duen aldetik, irakurri nuen pixko, eta uste dut, aipatzen zela Getariako proiektu honetan berez galagurra elikatzeko erabiliko diren arrainak bertan arrantzatuko direla ere bai. Baina hori ez da ohikoena izaten, bereziki hori ez, bertako arrain horiek dutelako balio ekonomiko bat ere bai, eta normalean gizakiak elikatzeroak bideratzen direlako, orduan askotan arrain hauek elikatzeko erabiltzen dira bertze herrialde batzuetan arrantzatzen diren arrainak. Normalean, Afrika, Hego Ameriketan, honek giza eskubide urraketak sortu da azkenean. Bertan dauden populazioei beraiek dituzten baliabideak kentzen dizkiegu, beraiek ez dute zertaz bizi, beraien bizi kalidadea izugarri egiten du bera, eta gero ez horren ondorioz migratzera behartuak senditzen, eta horren ondorio da hemen Euskal Herrian ere toki haunitzetan, arrantza ontzietan dituguna, migratzaileak eta ez, herri horietatik datozen pertsonak beraien herrietan bizitzeko modurik topatzen ez dutela. Igual. Bai, askazu beste 2 minutu, 3, osake, bai. Proiektu honek sortzen dituen zalantzak ere. Proiektuan bertan, aipatzen dira hainbat konpentsazio mekanismo, ez? Ikusteko bertako arrantzarekin duen elkarrekintza, segurtasuna, eutrofizazio hau gertatzen ote den ikuskaritza, baina norrek ziurtatzen du, ez? Hori beteko dela, eta ondoriorik ez dela egon, lurreko makroetxaldeek ere teorian badituzte olako konpentsazio mekanismoak, baina Nafarroan behinpin agerikoa da konpentsazio mekanismo horiek ez dutela deustarako balio kutsadura non nahi ageri dela. Gero, berdin, noren interesaetan egindako proiektu bat da, ez? Orain arte, azalduten bezala, kuotak saldu egin dira, ez da hemen arrantzatu. Orain, hasiko dire bertakoak arrantzatzen bertan harrapatuta izateko, baina norrik arrantzatuko du artisau arrantzaleentzako aukera izanen edo jarraituko da tamaina handi edo jakin batetik gorako arrantzaleen esku izaten ez, eta hain arrantza teknika selektiboak erabakitzen ez dituzten ontzi batzuen esku egonen da eskubide hori. Berdin, hegalaburra luxuzko produktu bat da. Garestia da, ez da denentzat, eta gainera hegalaburraren 80% esportatu egiten da Japonera eta olako herrialdetara, beraz, ez dugu hemen jaten ere bai. Ez du zentzurik, ez? Gure itsasoa, gure arrantza baliabideak, gure arrantzaleak agortzea kanpora bideratutako produktu batentzat, eta bertan ingurumen inpaktu guztiak utzita. Eta nire zalantza, zergatik hemen eta orain? Zergatik batean Balfego, ez, Mediterraneoan jatorria duen enpresa bat etorri da Atlantikora. Izan daiteke aldaketa klimatikoarekin ere lotuta, izan daiteke Mediterraneoan itsasoko temperaturak igotzen ari direla eta bertan dituzten proiektuek ez dutela hain etekin ekonomiko handia ematen. Arrainak ez daudelako gustora temperatura igota eta orrun etorri dira iparraldera saiatzeko, ez? Beraien interesak mantentzen, baina hortarako ez dute da hobe, ez? Arrantza jasangarri selektibo bat mantentzea eta ez horrako aztegiak. Eta, Gauza asko izan dira, ez dira horretikan, proiektu honei buruz, azpira baten, harrituta, horretikan hitzen duenak, ziurtzat ematen dutelako aztegi bat izan dela hemen. Eta gu behintzat momentuz, mai gainen daukaguna da proiektu piloto bat. Prueba bat nigo dena, ea posible da, gaur egun Mediterraneoan egiten dudan gauz bera, hemen Kantabria
eda posibilitan egitea. Gaur egun Mediterranean loditzen dan eta engrasatzen dan kuota, gure arrantzaleen kuota, ea posible dan gure arrantzaleen kuota Kantauri itsasoan loditzea eta engrasatzea. Eta hemen sortzea aktibidade jarduera ekonomiko berri bat, aberastasuna emango duna, batez ere kapena ikusirik herriko betariko herriai eta betariko herriko biztanleai zuzenki, eta noski gure arrantzalek proiektua ondo ateratzen baldin bada bertan egongo diarako. Eta pixkata esan duguet proiektuaren nondik norakoak zententzatzen dut eskakintasuna handia dagoela proiektuari. Orain arte, egia da, lehenengo arrantzalen gamotza atunaren kuota saltzen dela gure arrantzalek azken urtetan saltzen dutela Mediterraneoko bi enpresa handi batzuei dedikatzen dienak engrasatzea eta baita ere armadara bat alde batea. Hiru enpresa dire, nolabait gure arrantzalen atungorriren kuota erosten dutela. Batzuk almadragon sistemaren bidez arrantzatzeko, eta beste bi enpresak atungorria loditzeko eta engrasatzeko. Hori ikusirik, eta behaiekin itzein da, noski, eta behaien adostasuna eukita, jarri ginen kontaktuan Balfego enpresakin. Eta berak nolabait enpresa honek, trasladatu zigun, behaiek prest zaudetela, proba bat itea, gaur egun gure Euskal Arrantzalen kuotaren zati bat Kantauri itsasoan engrasatzeko o loditzeko. Han egin berren, Katalunian egin berren, hemen egiteko. Guri ondo zitzaigun idea hori, eta baldintza bat jarri genien, enpresa hori, zanez, proba bat ingo dugu, baina enpresaren erdia, jabetasunaren erdia, astina izango da. Azken finean, gure zientzilariek eta gure teknikariek bertan egon behar dute, behaiek aztertuko dute denetan arrantzatzen den gamotza edo atuna ondo loditzen den, zemateko grasa hartzen duen, ekonomikoki badaukan nolabait etorkizuna, edo ez. Hortarako enpresa bat sortu da, itxas Balfego erdia Balfego da, eta beste erdia asti da. Zergatikan Balfego, pentsatzen dugulako dauden bi enpresa loditzen o engrasatzen duten bi enpresa daudenenak guri behintzat konfiantza gehiago ematen digun enpresa. Gauzak oso ondo egiten ari da, Katalunia aldean, bai loditze eta engrasatze aldean, jasangarritasun handiakin eta komertzialki gauzak oso ondo egiten ari dira. Merkatuan oso ezaguna da behaiek duten atuna, eta pentsatzen genuen, esaten bezala, konpainero de viaje ona izango zala, gauza ondo ateratzen bali da, prueba ondo ateratzen bali da. Eta hortan gode. Eta asmoa da, noski, proba pilotoa ondo ateratzen bali da, eta aurrera zuten bali da proiektu hau, oain aztik dakan jabetasun erdia, gero gure arrantzalek izango dute. Eta gure arrantzalek izango dire, ez bakarrikan arrantzatzen duten agatuna, baizik eta engrasatzen duen enpresa horren parte. Erdia izango dira. Behaiek jarriko dute atuna engrasatzeko, eta behaiek nolabait baita ere, enpresa horrek etekinak baldin badazka, gure arrantzalek parte hartuko dute etekin horietan. Hoi da, proiektu honen mamia nolabait esateko. Gero honen, gauza asko izan diren. Nolabait, makro granja haitu dut, makro granja pertsonak iztetik ikusten.
nik ere ez dut nolabait konparatzen lehorren dauden beste makroetxean batzuekin, ez da pentsatu. Esaten da baitare kontaminazio kimika izango dela. Ni dakidanez, atun gorri horiek elikatuko dire, aste honetan, pasaren astean, 20 zentimon saldu zen sardinari. Etarin bertan, 20 zentimon, ondarun 20 zentimon saldu zen sardin horrekin elikatuko dire atun hau. Gizakiak janten ez deun sardin horrekin elikatuko dira. Ez dira beste tokitikan ekarrera, agian bai, ekarriko dira, baina hemen arrantzatzen den espezie batzuk, sardinak, txutxarroak, berdelak, makaelak, guk jaten ez ditugunak, eta kongelatu inberritugunak, beste merkatua bilatu behar dutenak, bere etekin ateatzeko, janari horiekin, arrai horiekin elikatuko dira atunak. Ez da ezer kimikoa izango. Gorotzak ez dira bertan, gorotzak itxaso zabalen dago, hau ez da nolabait piztinan egingo dan, eta aldamenen dakaun ordua, asko ezagutzen deuna, eta toki itxi batean egiten dan akuikultura, hau izango da, itxaso zabalean egingo dan akuikultura. Itxaso zabalean, itxaso pixkatakizunak, bakizue, hor dago movimentuekin, gorotzak eta ez diala izango. Itxasoko korrinde beak danak barraiatu ditula, danak asko. Gero baita ere, esan dire, gauza asko, kuota, atungorriaren kuota, Kanariar irletako arrantzale, artez menoreso artisanalak, badute kuota atungorriena. Mediterraneoko arrantzale artesanalak, itxasontzi txikikok eta badute kuota. Hemen zergatik ez. Leok esan duna ez da egia. Hemen ez dute kuota, sekulan arrantzatu ez duelako. Atungorria, itxasontzi txikik ez du sekulan arrantzatu. Ez dira horretat dedikatu. Beste arai espezie mota batzuk eta arrantzaz ez duten. Sareakin, trasmailoakin eta lehatza, peskadina, beste barbarinak eta bar, eta bar. Eta tarteka, palangrillo baten, palangre baten, etortzezan atungorria, hortzu behar getatu duen zela, badute atungorria arrantzatzia, baina aksidentalki. Horrela izan dalako beti gani, eta horregatik ez dute kuota, eta Kanaria irletan bai, eta Mediterranean bai. Inkluso aixialieko arrantzak badaka kuota bat atungorrian, badaka kuota bat atungorrian. Bere garaian repartu aintzaren, demostratu zutelako base hola nola baitolako afizio bat eta arrantza importante bat, eta garrantzitsu bat, eta badu kuota bat. Orduan, gauzak dira, nolabait bere zergatia dute. Oain daukagun egoerak bere zergatia, o bere nolabait origen bat badaka, nolabait esateko. Gero bestea, Tomas esan du, nahi ez zait gustatzen, bai, Tomas, sentitzen, gusto batzuk dituzu, eta nik agian beste batzuk. Gauza da, kuota hori, gure arrantzalek sortutako kuota dela, gure arrantzalek erabakiko dutela nolabait kuota horrei nola etekin handien atera, gaur egun ikusita dago nolabait atunaren engrasea o loditzea horrek ematen duela nolabait etekin gehien, gure arrantzalek nahi baldin badute, gu jaurlaritza bezala babestuko dut proiektua. Behaiek behin probak eginda behaiek erabiltzen baldin badute ez dihoaztile aurrea, proba hortzik duteko bat, jarraituko dute, oain legeak baimentzen dien bezala kuota hori sartzen edo arrantzatzen, oain dala urte batzuk egiten zuten bezala. Beste gauz asko, salmenta proiektu aurrakuten baldin badala, atungorriaren salmenta egingo dala, konfradia, beti egiten da bezala. Gauzak ez ditugu aldatuko, eta ez do gauza berezirikan proiektu honetan, oain arte gure arrantzaleak egiten ez duen. Proiektu hau ondo ateratzen baldin bada, badaude zabantzak, ea kapaz izango garen ingurumen sareakin
gamotza atuna arrantzatzea, hori da, zalantza netzako handienetako bat. Azken finen Mediterraneon nolabait atunaren agregazio bat egoten da, eta hori aprobetxatzen dute bertako itxasuntziak sareakin arrantzatzeko, arraia agregatuta dagoelako. Hemen eta dagoen zimarroia atun gorria, honeat kantauri itxasua etortzen da jatera, eta asko mugitzen da, ikaragarri mugitzen da nolabait bere janaria, eguneroko janaria bilatzeko orduan zailtasunak izango dira, pentsatzen dut, hori da nire iritzia ikusiko dugu eta aurrengo urtean jakingo dugu, nola gauzatzen den proiektu, nik pertsonalki zalantzak hor dazka, nola posible izango behan, nolabait atun gorri hori arrantzatzeko. Hori izango da, pixkate aurreneko kapoa, eta gero etorreko da bigarrena. Ea, hemen, Kantauri itsasoko uraren temperaturakin zemat logitzen den, zegarraza maila hartzen duen, eta bar, eta hortako proiektu honetan mundu belarri, enpresa berri horren jabetasunan sartuta, erdia behar du, asti dago, eta astik erakutsiko digu, emaitzak publikoak izango dira, hurrengo urteko udazkenen garai honetan, espalima da, abenduko buelta honetan, emaitzak eta publikatuko ditugu, danok jakingo dugu, nolabait ze proiektu honek zer eman duen, ze aukerak ematen duen baita ere, eta hortikan aurrera, horreko da, nolabait erabakiak hartzeko garaia. Bale, eskerrik asko Lauroi, zuen, behirada desberdinduak ekartzeatik, eta bueno, tarte hau eta gero, galderak edo zalantzak, jende asko bildu geha gaur hemen, seguro badauzkazuela zer galdetu, eta aprobetxatzeare bai, hemen bildu gehala galdetzeko, dauzkazuten zalantzak komentatzeko, eta, edo nola, mikroa dakagu hemen, pasatzeko, dozeinek hartu nahi baldin badu mesedez ere galdera zehatza edo hausnarketa zehatza eta danok parte hartu ahal izateko laburrak izan, hitza hartzian baita ere albaldin bada, bale? Beso altxa besteik ez eta mikroa pasatuko dugu. Iepa, ni etortzen naiz iparraldetik, baina hegoaldean bizi naiz eta lan egiten dut ikerketa kooperatiba batean iparraldean eta badira auge iritzi batzu ikerketek ez dutena erakusten. Ikerketek erakusten dute zehor bereziki Greenpeaceetik eta Jaurlaritzatik auge iritzi batzu agertu dituzue emaitza eta realitatea balitz bezala, baina hori gero ikerketa batzuek erakutsi dute kontrakoa, eta nahiko nuke hori deskribitu, dela Atlantikoan eginda ikerketa oso sakon bat, eta zen frantses estatuko Atlantikoan egina dena, eta ikertu da bertako ajantzale guztiekin, eta frantses estatuko ajantzaren flotiaren euneko 70 ikertua da. Eta hor, erakusten zuten basuko ajantzak 2 eta 3 aldiz lanpostu gehiago sortzen zula altuko ajantzak baino. Gero, kontutan hartu behar da, gainera, basuko ajantza dela etekin gehiena ekartzen duna. Badugu auge iritzi hori industriala delako etekin gehiago eramaten duna, eta egia esan hipotesi horrekin joan ziren ikerketa egitera, eta uste zuten ikusiko zutela ekosistema suntsitzen zuela baina etekina ekarri, eta ez, kontua da diru laguntzen bitarteko irabaziak direla, eta diru laguntza gehiena joaten dela industrialiara. Eta jakin behar da, kilo bakoitzeko gutxienez estatu frantsesean, baina estatu frantsesa Europaren baitan denez eta Euskal Autonomia eta estatu espainolak funtzionatzen duenez berdin diru laguntzetan, suposatzen da nahiko antzerakoa dela beste Europako estatutan, dela 50 eta 75 zentimoko diru laguntza dago kiloka industrialerako, eta aldiz artesautzarako edo basuan dagonaren dako, da, esango dizuet,
30 sentimo. Beraz, kontutan hartu behar da, diru laguntzen bitarteko lanak direla lortzen industrialarekin, eta artesautzakoa desagertzen barin bada, dela nahi politiko bat izan zelako Europatik eta bideratu dutenen partetik. Beraz, gaur egun orain hezkuntzakoa egiten bada, nahiko nuke jakin, galdera da zein diru laguntza dagon eta zerk sortu duen diru laguntza hori. Ezagutzen ikerketa hori, datu horiek, nik komentatu dizut hemen Jaurlaritzan ze diru laguntzak bideratzen ditugun arrantza flotantzako eta apikulturantzako. Bakarrik harritzen naiz komentatzen dezuna, ze azken finean guk tramitatzen ditugun diru laguntzak asko Europatik datozte. Gu azken finean askotan geha gestore gutzak. Europatik datorren dirua nolabait bideratzen dugu, diru laguntzan moduz, sistemaz, gure arrantzaleentzako. Eta Europak oso garbi daka, eredu bat, jarriko izut, arrantzale arrantzale berri batek, itxasontzi bat, 24 metro baino handiko itxasontzi bat, ez daka inungo diru laguntzikan, erosteko. En cambio, 24 metro baino gutxioko itxasontzi bat, badaka diru laguntza potente bat, eta gu urtero ezartzen dugu diru laguntza hori, eta da 140. Eosten duen itxasontziaren balioaren 140, gu diru laguntza bat ematen diogu arrantzale berri, arrantzalia armadoria bihurtzen dan momentuan. Baina beti, itxasontziak 24 metro baino gutxio egin. Ez industrialentzako, artisauen arrantzalentzako. Motorra aldaketaren berdintxu. Itxasontzi batek nahi baldin badu, armadoren batek nahi baldin badu, bere itxasontziaren motorra aldatu badaka diru laguntza. 150 jartzen dugu, Eusko Jaurlaritzatik. Motorraren aldaketako, baina beti ere itxasontzia 24 metro baino gutxiago baldin badazka. Noski ez diru laguntzikan arrantza industrialentzako. Hoi da, eta hola jarraituko nuke diru laguntzak azaltzen, guk Jaurlaritzatik garbi dakau, nolabait ahalik eta esfortzu gehien egingo dela, eta legeak baimentzen digun laguntzaren intentsitate toperaino jungo gara gure arrantzale berriai, nolabait, eta gaudenai, bere itxasontzitan mejorak edo hobekuntzak edo teknologia detikan edo bizikalitatea detikan egin nahi baldin badute. Eta jungo gara legeak Europak markatzen duen toperaino diru laguntzak ematen. Eta diru laguntzak topea jakin nahi baldin badezu 150. Beste galderai? Kontua da diru laguntzenan sartzen dela diru laguntza gasoleoren dako. Kalkulatu behar da gasoleo asko erabiltzen duela industrialak eta basukoak ez. Eta beraz diru laguntza asko biltzen du industrialak erabiltzen duen gasoleoakin eta horiek kontutan hartu behar dira. Ze hori diru publikoa da. Beraz, pasako izut dokumentua, ze oso zehatza da, eta hola eukikuz. Inor ez bada ezagutzen kontu bat. Leandro Lehengo, enpresa hori itxas Balfego, sortu dana 130 astik eramango dut, 160 Balfegona izan dut. Orduan hortik, nahi etatera, enpresa horren gidarixea edo
edo etekinak norean ajungo dian. Beste kontu bat, aipatu dena Leandrok, zimarroi hori gizentzeko erabiliko da gu jaten ez deun edo oso merke saltzen deun arraina, berdela, txitxarrua, sardina eta bar. Nik ez dakit hori nola esan aldeun Jaurlaritzako administrazioko arduradun batek. Gure jantokixetan milaka umek egunero edo hastian 2-3 bider arraina jaten du, eta jaten duan arraina ozeano guztietatik ikartzeko arraina da, danetatik, inok ez dakit ze kalidadekoa. Eta guk harrapatzen dugun arraina, berdela, txitxarrua, sardina eta bar, zimarroiak izentzeko erabiliko dugu. Osea, hori urten bide modura ikusten dugu gure administrazioa. Hori onartu ezina da. Guk ez gara kapaz, ez gara izango kapaz, gure jantokietan dozen umei guk harrapautako arraina jaten ematea. Hain gainea kalidade honeko arraina izan da. Nola da hori, edo Jaurlaritzak nola daka buruan helburu hori, edo nahi hori, edo go hori, ez dut ulertzen. Bai. Ontxe, justo... Berriz, leo, ez da zuen esan. Itxas Balfego, erdia da Balfego, eta beste erdia da Asti. Ez da 70 Balfego eta 30 Asti esan desun bezala. Ez da egia. Eta beste gai hori, gure jantokian umek eta zekaten deun da, agian beste debate bat, beste mailinguru bat suertatu berko genuke, o antolatu berko zenueke, hori pixkat komentatzeko noski. Ez da nolabait arazo bat arraiakin gertatzen den bakarrigan, beste nolabait, beste arista asko bat dazkan gai potolo bat da, eta beste mailinguru bateako gai izan dezake. Bai, neuk ere justo aipatu desunean erdia Asti zala eta beste erdia Balfego, nik ere irakurrita neukan 170 zala eta 50. Eta ziala Asti eta Kofradiak. Horretik telefonoan begira hasi nahi, Itxas Balfegoren akzionistak zeintzu zian, eta jartzen du, oso ordaindun behar da, jakitzeko zeintzu dian konsejerok eta hori, baina bat ikusi dut zeuri zena zala konsejero, jartzen du Sociedad Limitada eta Kapital Sozial 250.000 euro. 2 milioi da piko arte, zer da, Eusko Jaurlaritzak emango doan subentzioa, Grupos de Acción Local Costera, hortikan etortzen dan diru launtzak, porque, claro, 2 milioi euroko inbertsio bat askotxo iruditzen zat, eta enpresa bat diruik irabazte espadator, ez dator. Aber, argitzen dezun hori zela ordaindu da, hori da, jakina detena. Eta gauzatxo bat, hasieran aipatu duzu gure arrainak egoera oso honian daudela, gehatzen dianak, porque bixigua desagertu inda. Berdela horten 140 murriztu behar da, txitxarruare egoera txarrian do, zer esanik ez angula. Oan profesionalizatu nahi dezuen hori. Egoera kritikoan, galtzorian, mundu osoan. Eta guk, hemen, arrantzatu behar deu, bai ala bai. Lau komerzializadorek dirutxu bat ateatzeko. Eta, hori da bintzate. Eta, hemen, faltasakuna da, itxas natura 2000, itxasoko itxas natura 2000, hori, leku guztiak induna guk ez dakau. Gure itxarrezerbak, ez dia zaintzen, lehenengo, foru aldundiak ere ez daka zela zaindu, daukau debat azomei artean reserva txiki bat, reserva totala esan behartzana oso txikia, zaintzari gabe, gaztelugatxe, lau harri, porque ez da ize, eta konprobauta du mundu guztian, ama arrantza artesanala, guk arrantza artesanala ditzen dugu egunean dabilana. Beste, zerkeroak ditzen duen honek,
guretzat ja ez dira artesanalak. Atunetan bai, baina etxara baten 1.000 kilo berde larrapatzen doan barko bat ezilik esan artesanala. Ez, hori bai. Eta konprobauta do, itxas reserva horrek garatzen dian lekutan, arrantza artesanala egiten dela mantendu. Balear irletan zeue ontzenean, gainea, ekarri gendun bertako arrantza arduraduna, eta entzun zendun zela, gainberan zihua zen portu guztiak, arrantza artesanalen barko guztiak, itxas reservak egin ondoren, hasieran egia da arrantzaleak kontra zeudela, eta oan beurak diela eskatzaile, lehengo eskatzaileak, dana jundiela gorantz, eta rekuperatu da, oan dela 40 urte zeuden itxasontziak. Eta hori da guk eskatzen duguna, ze gertatu dan beste lekutan ondo, hori kopiau. Ez dakau, itxasua, agrikultura, hemen ez daka zentzuik, itxasua ondo zaintzen maldin badeu, agrikultura horrena itxasua da. Gauza asko izan ditu, refleksio bat oso orokorra, hasierako atunakin lotuta o nolabait proiektu honekin lotutako datuak jakiteko, enpresa, komentatu den bezala, enpresa itxas balfego erdia balfego da, eta erdia asti da, 150 dute biak, datuk, ikusi dituzun datuk ez dira zuzenak, nien naiz konsejero enpresa horrena, ez da pentsa horre, ezin nahitare ezin enitzake izango bertako konsejeroa, azken finen nolabait diru laguntzak eskatzen bali maigu, nolabait ezin deu nolabait enpresa horren enpresa astin parte ba naiz, hori da, astin patrono bat bezala naiz, bera horretzak nolabait astin parte hartzen durako, eta gaina astin nolabaiteko bere fin soziala ikusirik, arrantzan eta itxasoaren ikerketan arduratzen dan bezala, arrantza zuzendariak, Jaurlaritzako arrantza zuzendariak patronoa da. Diru laguntzena, inbertsioa gutxi gorara diozun bezala arrazoi dazu, 2.200.000 euroko inbertsioa izango da, proiektu piloto ontarako, parte bat garestiena kaiolaren nolabait eroski kaiola izango dira, bat dakizuen bezala sumergiblea, itxaso maiatikan ondo hartuko dana gutxi gara 21 metro, itxaso txarraldianen nolabait atunak eta babesteko, eta itxaso txarratikan babesteko, eta beste kaiola Mediterranean kaiola bezala normal bat. Horiek izango dira nolabait proiektuaren zati garesti. Eta bi kaiola horiek nolabait gutxi gora bera, 1.500.000 euro kostatzen gara. Kostua hori. Eta proiektuaren restua izango da, nolabait itxasontziak alkilatu, remolkadore, kaiola horiek moitzeko toki batetik bestea, atun gorria horiek arrantzatzeko behar diren nolabaiteko itxasontzik, bertan submarinistak, kaiolatikan, saretikan kaiola pasatzeko berdiren busok edo submarinista kontratatzia eta barretak. Garea gutxi gora era 2.200.000 euroko kostua o inbertsioa izango da, eta diru laguntza gutxi gora bera Europatikan datorrena 170, 175 izango. Beste norbaitek, beste galderan bat, beste zalantzan bat, iritzin bat eman nahi? Ez? Vale. Bueno, ez baduzue besterik galdetu nahi, zalantzak argituta baldima dauz, edo gero ez dela igual, badago egon talde txikiagotan hitz egiteare bai. Itxi aurretik, nahi genduen egin azkeneko ronda moduko bat,
bakoitzak minutu baten edo minutu pare baten azken mezu bat, ez? Gai honen inguruan, ez? Galderak egon dira, partekatu dira ikuspegi desberdinak eta informazioak eta bestelakoek, orain itxi aurretik, Leandro igual zuk hasita eta onuntza, ez? Etxian bukatzeko, mezu bat edo, ez? Azkeneko ideia bat ixteko eskatuko dizuegu ematia eta horrekin amaituko dugu, bale? Gauza asko izan ditugula, mai inguruentan, nik bukatzeko, errepikatuko duke mezu bat. Ezken finen, gaur egun mai gainen daukaguna proiektu piloto bat dala, aztertu da proiektu honek zer ekarriko du, ze aurrera lehen eta behin funtzionatuko du, posible izango dan, nolabait lehen komentatu den bezala, ingurumen sareekin gamotzak atungorriak arrantzatzea eta behin arrantzatuta ze gamotza mota, ze mateko atungorria, ze pixuko atungorria, ze posible izango den, posible izango duten gure arrantzatzea eta gero horrek ze tekinak emango ditu, ze maila, ze neurri engrasa o grasa hartuko duen gure Kantauri itxasoa. Tomasek leheno komentatu dut, agian nik enuke esango era baten aldaketan gaudenikan, baizik eta gure arrantzalek, Euskadiko arrantzalek, beti eta beti egin duten bezala, egokitzen ari direla, egokitzen direla gaur egun bai merkatuak eta bai munduak markatzen duen erritmoa. Azken finen, arrantzatzeko erak aldatu behar baldin badire, gure gizarteak eta gure munduak ala eskatzen duelako, gure arrantzalek aurrenak izango dire eta Jaurlaritzaren babesa izango dute ala eramatzen baldin dute. Pentsatzen baldin badute oain arte bezala jarraitzea eta hori dela behaiek hobeki onena, erabaki honena behaientzako, noski baita ere gure aldamenen, bere aldamenen izango dira, erabakitzen duenak babesten. Nik erran behar dutena da, gauden egoeran egonta, gure itxasoak, arrainak, espezia biodibertsitatea babestu behar dela, eta hortako irten bideo da aipatu dituzten erreserbak, ez? Egia da Euskal Herrian itxasoko erreserbak ia ez daudela, eta bertze toki haunitzetan demostratu da badira bide efikazak biodibertsitateari berreskuratzeko tartean emateko, eta horretara jo beharko dugu. Eta pixko begirauta, orain dagoena egitan proiektu bat baldin bada eta hainbat gauza aztertu behar baldin badire. Ongi legoke ukatu dituzun ingurumen inpaktu horien gaineko benetako azterketa zintzo bat izatea, zeren erran duzu kutsadura kimikoa eta bertzerakoak ez dira sortuko korrontengatik, baina nik horren zalantza handiak ditut, bertze proiektuan hainbat neurri aipatzen direlako hori kontutan vigilantziarako, ekiditeko eta ez dut uste proiektu baten olako neurriak aipatuko liratekeela arriskurik ez dago. Beraz, nik aipatu ditudan kutsadura kimiko eta eutrofizaziorako arriskuak errealak dira, proiektua denean ongi legoke horiek serio hartzea eta inpakturik sortu ezkero proiektua bertan bera uztea. Mundu mailan ere badira hainbat evidentzia horrelako proiektua gaur egun ez direla jasangarriak natura ikuspegi batean. Bai, nik mezu batekin ematxunen duke. Gaur gure itxasoak eta gure arrainak jasatzen nahi diren guztiak eta edozein eskuetan edo pribatuetan dago. Izan behar da, marrazo asko dabilela gaur gure portu eta inguruetan. Arrainen etorkizuna ez dutela ikusten, arraina
dirua ikusten dugula, eurua ikusten dugula arrainekin. Eta honen aurrean kontu eukibiar dugula, zer itxasuan dagoen arraina danena da, danona da, hemen gauden guztiona da, eta kanpoan dozenean ere bada arrain hori. Gu arrantzaliok saiatzen gara, arrain hori ateatzen itxasotik, eta alba da, eta hola izan behar da, arrain hori gure gizaki jaten emateko, baina ezin dugula onartu da, kanpotik edo diru sale batzuk etorri, eta gure propiedade, gure arrain hori guztia, gure elikadura hori guztia jabetzea. Orduan, nik mezu batekin amatxuko duke, kontuz etxen ailienekin, eta esango nuke, arrantzatzeko ahalmena publiko izan behar dela, denona izan behar da, denok erabakitzako izan behar dela, denok esateakoen, gubertu egin zuen. Eta privatizaziorik ez arrantzea, hori ezin dugu hartu. Bai, bukatzeko nik. Nik barakian itxasoko arrantza eta kuotak esku pribatuen alde zabela, historikoki eskubide batzuek lortu dialako, arraia harrapatu dalako, eta zeharako bain. Enakiana zan, enuna espero, zan, hori dana aldatzia, zarez, inguragunen sariekin arraia harrapatzeko, ez? Aldatu promo batzuek, arrantza artisau batetik handatorrena, zertako eta zarez harrapatzeko. Bai, esaten duen, gizentzeko, engrasatzeko, nesuena, zenik ukatzen dio, ez gizendu ez engrasatu, direktamente 10 urte barru, dauen bezala salduko ditugu, nahiko grasa badaka, eta ez. Hori etzait nahi buruan sartzen, eta nire mensajia da, artisau arrantza batetik datozen eskubide historiko batzuek. Aldatzia baldin badabe, arrantza industriala egiteko, Mediterraneo egiten da bezala, hori da, administrazioa, legegitia eta atunaren lobiak danak eskutik dihoazelako. Hori da nire irudipen txumia. Eskerrik asko Lauroi, eskerrik asko Danoi, etortzeagatik, honekin segiko dau, gaur ez da hemen amaituko, beraz, gobiatzen zaituztegu ere honekin pentsatzen jarraitzia, informatzen jarraitzia, eta, beste eztabaidagune batzu behar baldin baditugu ere, jarraituko dugu honei tiraka, bertan daukaguta itxasua. Eskerrik asko eta gau pasada.